Jazzaren jaiotza New Orleansen, 19. mendearen amaieran dugu. Hiri hura Estatu Batuetako kosmopolitena eta musikalena bilakatu zen garai hartan, baina zergatia ez dakit zehatz-mehatz. Esklabo beltzen Ipar Amerikara emigratu zuten Europako eta Asiako zenbait herrialdetako ondorengoen eta biztanleria kreolearen arteko elkarbizitzaren ondorioz egin zen hiria kosmopolita. 1875-tik esklabutza abolitu zen urteatik, biztanleria beltza formazio musikalik gabekoa eta pobrezian hiriaren kanpoaldeko getoan bizi zen. 1894an, kreoleak musika prestakutza zutenak getoetara kanporatu izan ziren. Ondorioz, kulturaren nahasketan eman zen beltzen musika afrikarrak eta kreoleek garatutako musika europarrak bat eginez. 1897an, udalak prostitutak kanpoaldera lekualdatzera behartu zituen. Horri esker, putetxeak bi musika moten arteko fusioa emateko gune bihurtu ziren. Haietan sortu zen jazza. Egia, esan bezala, jazzak aurrekariak zituen beraz. Alde batetik, musika afrikarra eta bestetik europarra. Haiek bat egitean work songs lanen bitartean sorturikoak zein spiritual songs elizan abestekoak sortu ziren. Kulturen nastean, doinu estilo eta ohitura afrikarrei jarraikiz bluesa sortu zen eta aldiz oinarri europarrei jarraikiz ragtimea. Musika mota berri eta anitz horiek bat egitean sortu zen jazza. Orain, jazz motei buruz hitz egingo dugu. Mota asko daude eta hauek famatuenetako batzuk dira: gospel, blues, swing eta bebop. Gospela musika espirituala da. 18. mendean afroamerikarrak eliza protestante evangelikoetan sortu zuten. Gospelaren oinarrizko ezaugarri bat ahots desberdinetako koroak erabiltzea da. Ahotsak pianoaren melodiaz lagunduta harmonia ezin hobea sortzen. Gospeleko abestiek balio dute jainkoari otoitzeko eta berarengana hurbiltzeko. Oh, happy day. Oh, a happy day. Oh, happy day. When Jesus washed. Bluesaren jatorria Afrikatik dator. 1650 urtean esklaboak Estatu Batuetara iritsi zirenean sortu zen. Bluesak oinarrizko hainbat ezaugarri ditu. Patroi errepikakorra eramaten du eta 12 konpaseko erritmoa darama. Well, now getting late over in the evening, I feel like blowing my horn. When I woke up this morning, all I had was gone. Now getting late over in the evening, man, now I feel like blowing my horn. Swinga, 1920ko hamarkadaren amaieran Estatu Batuetan sortu zen. Swing erritmoa kontratempoko erritmoa dauka. Bueno, iritsi da elkar agurtzeko unea. Honaino gaurko saioa. Ei, baina ez alda ba garrantzizuna falta? Pelikulak? Egia, baldakizu zein den jazza oinarritzat izan duen lehen pelikula? El cantor del jazz. Soinu lehen film luzea da. Alan Crosladek
zuzendua eta 1927ko urriaren 6an estrenatuta. 1925ko Broadwayeko musikalean dago oinarrituta. 1920ko hamarkadan ezarritako lege lehorraren garaian dirudunen ezkutuko festa oroen. The sun shines east, the sun shines west, but I know where the sun shines best. Mammy, Itxoin, baina zer da lege lehorra deritzon hori? my heart rings. Alkoholaren kontsuma eta ekoizpena debekatu eta ilegalizatu zituen lege estatu batuarra da. I'm a-coming. Ados, jarraitu. Esan bezala, 1920ko hamarkadan ezarritako lege lehorraren garaian dirudunen ezkutuko festa oroen oinarria jazz musika zen, hots musika ezagun eta maitatuena garai hartan. Hori du oinarritzat El Cantor del Jazz. Bitxikeria gisa, pelikula jazzaren inguruari buruzkoa denez, protagonistak beltzak izan beharko luke. Beltzak izan baitziren jazzaren sortzaileak zein jazz generoaren nabarmentzen zirenak. Baina soinudun pelikula aurkikuntza garrantzitsua zenez, filmaren protagonista beltzak izatea ekiditeko pertsona zuri bat beltzez margotu zuten. Alabama. Mammy, I'm coming. I hope I didn't make you wait. Mammy, I'm coming. Oh, God, I hope I'm not late. Mammy, don't you know me? It's a little baby. I'd walk a million miles for one of your smiles. I'm like, me. Interesgarria eta lotsagarria era berean. Aipatzekoa den beste pelikula bat Cotton Club da. 1984an estrenatutako pelikula eta 1919an girotutakoa. Lege lehorraren ondorioz, indarkeria kate bat hedatu berri da estatu batuetan zehar. Cotton Club, New Yorken kokatutako kabaret klub da eta bertan jazzak, dantzak eta alkoholak bat egiten dute. Alabaina, azken boladan jazzaren eta klakearen soinuak eta melodiak metrailadorearen eta pistolaren zaratarekin nahasten dira, giro ilun eta arriskutsu bat islatuz. Beti ere, jazz musikaren erritmoa. Now, folks, here's a story about Minnie the Moocher. She was a red-hot hoochie coocher. She was the roughest, toughest frail, but Minnie had a heart as big as a whale. Hidey, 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 hidey. Whoa, a heedy, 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 hee. Whoa. She messed around with a bloke named Smokey. She loved him though he was cokey. He took her down to Chinatown and showed her how to kick the gun. Ona, nabarmendu beharreko beste film bat. Sister Act da, 1982ko komedia bat, gospela oinarritzat duena. Deloris Van Cartier Tripodiko kabaret abeslaria da, mafia kontuetan sartuta dagoen gizon bat da bere maitalea. Baina gizonak egindako hilketa batek lekuko bilakatu ostean mafiaren harrapakin bilakatuko da, bere bizitzak erabateko aldaketa pairatuz. Poliziak kasu argitu arte nortasun berria emango dio Delorisi, San Francisco hiriko Saint Catherine konbentura, leku aldatzera behartuz. Bertan, aurra zela jasotako gospel ezagutza aplikatuko du.
komento eta bertako kideak eraldatuz gospelaren bidez. Follow him wherever he may go. There isn't an ocean too deep, a mountain so high you can keep me away. We'll follow him wherever he may go. There isn't an ocean too deep, a mountain so high you can keep us away from his love. Eta azkenik, berriena. Soul 2020an estrenatutako eta Pixarrek zuzendutako marrazki bizidun pelikula. Iraganean, porrot egindako jazz musikari bati ustekabean aukera berri bat eskaini diote, bere bizitzako egunik garrantzitsuena bilakatuko denean. Alabaina, hil egiten da. Ez guztiz, bere heriotzarengatik ihes egiten baitu. Hortan, 22. arimarekin topo egiten du. Eta ezinbestekoa bilakatuko da bere bizitza berrirako bide hunkigarri, berezi eta politean bizitzarekiko beste ikuspegi bat hartzera bultzatuz. Bizipoza norberaren soulean, ariman dago. Guztiz adoz, izugarrizko gogoa dut orain pelikula guzti hauek ikusteko.